San Ferminetako lehenengo egunetan, 15 sexu eraso salatu eta 11 pertsona atxilotu dituzte. Javier Remirez, Nafarroako lehendakariorde eta funtzio publikoko kontseilariak, horren berri eman du gaur goizean eta adierazi du edozein sexu eraso gaitzetsi behar dela. Gabon, Ereinek azaldu du ez duela erabaki igela argitaletxea gelditzea. Adierazi du alduen guztia egingo duela proiektu editoriala aurrera ateratzeko. Lander Majuelo igelaren orain arteko editoreak gaur azaldu du prentsa ohar baten bitartez, igelaren jabeek arazo ekonomikoak direla medio argitaletxea gelditzea erabaki dutela. Igelak 34 urte bete zituen apirilean euskarazko itzulpenak plazaratu ditu beti. San Ferminetako beste urteroko ekitaldi bat azalduko dugu orain. 1978ko uztailaren 8an, Espainiako polizia Iruñako zezen plazara tiroka sartu eta karrikako istiluetan buruan tiro eginda hil zuen Rodríguez eta 3 egun geroago Donostian protestan ari zela Barandiaran. 45 urte bete ondoren kantu artean oroitu dituzte. Urtez urte gogoratu dituzte eta inoiz ez da musika falta izan. Horregatik, 78ko San Ferminak plataformak musikariei leku berezia eman die aurtengo ekitaldia. Eta hauteskunde kanpainak dagoeneko lehenengo asteburua iragandu. Gaur izango da Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra eta euskal alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute. Izan ere, aurreikuspenen arabera gobernu aldaketa izan daiteke PP-Vox koalizioarekin, baina estu lehiatuko lirateke gainontzeko alderdiek bat egingo balute, tartean EH Bildu edota EAJ. Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileek akordioa lortu dute. LAF, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek sinatu dute hitzarmena, baina ELAK uko egin dio akordioari. 5 urte ibili dira borrokan Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileak negoziazioa bilatu nahian. Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileen lan gatazka bukatu da. 5 urte ibili dira lan hitzarmena negoziatzen eta Jaurlaritzak ekainaren 26an deitu zituen sindikatuak eta patronalak bilera batera. Eta bilera horretan akordioa lortu zuten LAB, Comisiones Obreras, UGT eta ESK sindikatuek patronalarekin. Eta Osakidetzako oraingoan joan den astean akordio hori baieztatu zuen eta horrela aipatu bezala lan gatazka amaitu da. Erretirorako adina 68-72 urte bitarteraino atzeratzea eskatu du Espainiako enpresarien zirkuluak egungo pentsioen sistema publikoa ez dela jasangarria iritzita. Eta astelehenero legez protesta egin dute pentsiodunek Bilboko udaletxearen atarian. Aiara Durreta. Espainiako enpresaburuen zirkuluak proposatu du erretiro adina 68 urtekoa izatea eta borondatez berreztari ari izatea 72 urte betera arte. Era berean Feijóori eskatu dio kentzeko kotizazioaren jaitsiera eta zergak eta berreskuratzea aldi baterako kontratuak. Beraldetik Espainiako enpresaburuen elkarteen konfederazioak adierazi du ez dutela errela bat adierazpen horiekin eta Feijóok ere ez du horren inguruan adierazpenik eman. Izan ere, kanpaina betean aurkitzen dira eta kritikak eta higadurak saihestu nahi ditu Feijóok. Bitartean pentsiodunek salatu dute hori, ezta? Azkenean pentsiodunen aldarritako bat erretiro adina jaistea eta era berean 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzea. Eguraldiarekin jarraikiego Euskal Herriko txoko askotan 35 graduren bueltan ibili dira gaur termometroak. Euskalmet Meteorologia Agentziak jakitera eman duenez. AEMETek ere abizu horia ezarri du ia Nafarroa osoan. Biharko ere espero da beroa. Hori hala, beroaldiari aurre egiteko plan berezia ondu dute Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak eta Osakidetzak, batez ere arrisku taldeentzako gomendioak jaso dituzte. Jaurlaritzak gogoratu du temperatura oso altuek ondorio negatiboak dituztela osasunean, morbilitatea eta hilkortasuna igotzen baitira. Eraikuntzako langileek ere
ezingo dute bakarrik lan egin, beroagatik alerta gorria edo laranja aktibatzen den egunetan. Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek eta Eraikuntzaren Espainiako konferentziak sinaturiko protokolo punturik deigarrienetarikoa da hori. Egun horietan halaber, ur gehiago eman beharko zaie langilei. Eta kiroletan, 168 kilometro eta 11.000 metroko goranzko desnibela duen lasterketa da, 1.000 Gipuzkoari mendiz mendi bira ematen diona. Gizonezkoetan, Jesus Baio gailendu da 24 ordu eta 24 minutu denbora eginda. Eta emakumezkoetan, Uxue Fraile 29 ordu eta 19 minutuko denborarekin. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Sanferminetako 5. egunean hainbat eraso matxista salatu dira. 20 minutu barru gutxi gora bera, mugimendu feministak eta Iruñeko udalak deituriko kontzentrazioa hasiko da. Bertan dago Leire Martinez lankidea, kaixo Leire, konta iguzu? Arratsaldeon Miriam, agresio matxistei gaitzespena irmoki salatzeko kontzentrazio deialdia gaur Iruñeko Gaztelu plazan. Sanferminetako 5. egunean, momentuz 15 agresio eta 11 atxilotu foruzaingoaren arabera. Baina oraintxe bertan herri mugimenduko kide batek errandigu 21 agresio izan zitezkela. Uztailaren 5ean, bortxaketa salaketa bat ere izan duzen, ustezko bortxatzailea karrikan da dagoeneko, karguekin eta biktimarekiko aldentze aginduarekin. Mugimendu feministak zein Iruñeko udalak elkarrekin kontzentrazio deialdia egin dute, agresio matxistek Sanferminetako festetan ez tokirik ez dutelako Sanferminetan, ez inon ere. Segurazki, udale Iruñeko Gaztelu plaza hau txiki geratuko da salaketa hori aitzinera eramateko. Isilik menpeko eta hotzan nahi gaituzten horien tinpanoak zartatu ditzakeen amorruk arrankariz. Guk dantzan eta ospatzen jarraituko dugu, eta aldi berean borrokan. Borrokan mugimendu feministaren iraultzarako indar leherkaria inoiz baino biziago dagoelako. Leire, esan bezala, 20 minutu barru hasiko da manifestazioa bertan Iruñean. Mila esker gurekin egoteagatik, gero arte. Deusetaz. Eta aurrera jarraituko dugu Sanferminekin, izan ere, herri Sanferminak jai herrikoiak bizirik mantentzeko egun osoko egitaragua antolatu dute 0 plazan. Hala ere, Iruñeko udalaren traben ondorioz, jaiak egoera prekarioan ospatzera behartuta daudela salatu dute.
Iruñean garela kantuan gogoratu nahi izan dituzte Germán Rodríguez eta Joseba Barandiaran poliziak hil zituela 45 urte bete ondotik, izan ere kantuen bidez kontatu da azken 4 hamarkadetan ukatutako egia. Impunitate urte daramatzagu gertaera haien erantzuleekiko Estatu Espainiarra, Barne Ministerioa, Martin Villa, eta beste horren beste urte konplizitate judizialarenak. Musika, egia, justizia eta ordaina galdegiteko tresna bilakatzen jarraituko dugu. Aditu nahi ez dutenen gorreria hautsiz. Gaizki jositako zauriak irekiz, erakundeak interpelatuz, diskurtsoa eguneratuz belaunaldi berriei iristeko ere, ezarritako isiltasunaren eta impunitatearen arrakalak zabalduz, denon artean lortu ahalko dugu. Germán, Joseba, gogoan zaituztegu! Germán, Joseba, gogoan zaituztegu! Eta arestian esan bezala gaueko 9:00 manifestazio bat izango da Iruñean indarkeria sexistaren aldekoa. Eta orain entzungo ditugun hitzak Iratxe Albarezenak dira mugimendu feministako kidearenak, entzun. Iratxe, zer duzue aldarrikatzeko gaur kontzentrazio honetan? Gaur elkarteratzera deitu dugu, zoritzarrez beste behin ere, eta kasi urtero deialdi hau egin behar da, ustailaren 8an egondako eraso sexual batengatik, baina horretaz gain ere esatea eta salatzea ere horren beste eraso egon direla, 20 bat baino gehiago ja 5. egun honetan, ez? Eta hori da, gure nahia da salatzea alde batetik eraso sexual hori, baina baitere beste guztiak ere, batez ere azken urteekin konparatuta eta kontutan eukiz jaiaren zein momentuan gauden, asko gehitu direlako intentsitate bazuko eraso sexista horiek. Eta gai zaldatuta Ereinek azaldu du ez duela erabaki Gela argitaletxea gelditzea adierazi du, alduen guztia egingo duela proiektu editorial aurrera ateratzeko. Berrogei urte bete dira Iruñean sortua taldea sortu eta Iruñeko agiria idatzi zutenetik. Espainiako konstituzioak hizkuntzen mailakatzea aplikatzen zuen berdintasunaren izenean eta horren aurka elkarrekin gogoeta egiteko batu ziren Euskal Herriko, Galiziako eta Kataluniako hainbat soziolinguista Iruñean.
Hizkuntzez ari garela, konstituzionalak baliogabetu egin du udaletan euskara bakarrik erabiltzea ahalbidetzen duen legea. Eta horren aurrean, UEMako hautetsiak batu dira euskaraz lan egiten jarraitu dutela adierazteko. Larria da gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta harekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetza. Eta hauteskundei dagokionez, kanpainak dagoeneko lehenengo asteburua iragandu gaur. Izango da Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra eta Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute. Izan ere, aurreikuspenen arabera, gobernu aldaketa izan daiteke PP-Vox koalizioarekin, baina ez du lehiatuko lirateke gainontzeko alderdiek bat egingo balute, tartean EH Bildu edota EAJ. Inkesta gehienek gobernu aldaketa aurreikusten dutela iritsi da uztailaren 23rako hauteskunde orokorretarako kanpaina. Lehenengo asteburua igarotak gaur izango dute aurrez aurrekoa Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijóok, PSOEko eta PPko presidente gaiek. Gobernua osatzerako orduan baina ez dira sozialistak edo popularrak bakarrik izango. Presidentetza PPek nahiko balu Voxekin batu beharko litzateke. PSOEren kasuan koalizio horri aurre egiteko eskumuturrari aurre egiteko gainontzeko alderdiekin bateratu beharko litzateke. Eta hortxe Euskal Alderdiek zeresana izango lukete, gobernu osatzeko giltza lukete. Gauzak horrela nahiko parekatuta geldituko lirateke emaitzak. Euskal ordezkariek ahotsa izan nahi dute Madrilen, eta kasu horretan izango lukete. Gainera ezin dugu ahaztu gure eskumen asko Moncloatik kudeatzen direla, eta autogobernuerako bidea litzateke Euskal ordezkarien isla izatea Madrilen. Argudio horrekin ari dira alderdiak euren botoa eskatzen. EH Bilduk Euskal Herriaren eta Euskal Herritarren eskubide nazionalak defendatu nahi ditu Madrilen. Ezker subiranistarien bultzadarik gabe, ez zirela gobernuak egindako aurrerapen asko gertatuko frogatzen dute. Orain, guzti horrengatik eta gehiago egiteko, orain gehiago izan behar gara, eskuina geldiarazteko eta aurrera egiteko Madrilen eman daitekeen edozein aukera azkarrago iristeko eta Euskal Herritar guztientzat hobea izateko. EAJ gizarte segurantzaren eskumena eskatu du pentsioak Euskal Autonomia Erkidegotik hobeto kudeatuko direla argudiatuta. Zoritxarrez, Madrilen erabakitzen dira oraindik guri geragiten diguten gaiak, gai asko tamalez gainera. Lehenengo defentsa lerroa Madrilen dago, bertan aurkezten direlako erasoak eta ekiditu behar ditugu zuzenketen bitartez, gure botoren bitartez eta abar. Beraz, Madril da gure autogobernuaren lehenengo defentsa. Bere aldetik Euskal Alderdiek pentsio publiko eta duinak eta etxebizitzarako eskubide aldarrikatu dituzte astelehenean egindako ekitaldiek. Pentsioen eskontributibotan eta alargunen pentsioetan 15% igotzea lortu genuen. Baina uste dugu hori ez dela nahikoa.
badakigu gehiago lortu behar dugula. Izan ere, Europako gutun sozialak eskatzen duena da 1.080 eurotara ailegatzea. Pentsatzen da horrekin lortuko direla pentsioak duinak eta behar den hobeto bizitzeko. Ni un paso atrás en las ayudas a los transportistas, las ayudas a los autónomos, las ayudas a estas personas jóvenes que utilizan el transporte público y que algunos con sus recortes pretenden eliminar. Ni un paso atrás en una política limpia, sin corrupción, frente a políticas ya conocidas del pasado y a políticos que incluso se niegan a decir cuál es su verdadero salario. Por lo tanto, ni un paso atrás. Vamos a hacer un ministerio de vivienda. Tiene que haber un ministerio de vivienda, porque es el principal problema de la juventud, de las familias. Por lo tanto, si Sumar está fuerte en el gobierno de coalición, si Yolanda Díaz es la presidenta de gobierno, tendremos un ministerio de vivienda. Gure helburua transferentzia lortzea da. Egiteko posibilitatea izan da. Legea aldatuta dago hori gertatu daiten. Egin ez bada, Espainiako gobernuak borondaterik izan ez duelako, azken momentuan izan da. Baina lege aldatuta dago hori egiteko. Bitartean, egiten ez den bitartean, inbertsioak eskatuko ditugu. Arratsaldean ere alderdi politikoek ekitaldiak egin dituzte hainbat lekutan. Errenterian izan da PSeko Eneko Andueza, pentsioak eta gazteak izan ditu hizpide besteak beste. Gure konpromesua nagusiekin da. Bere pentsioak bermatzen. Gaztiekin da. Bere bizi proiektua errealitatea bihurtzen. Formakuntza profesional plaza gehiagorekin. Hezkuntza unibertsitarioa eta FPko doakotasunarekin lehenengo aldian gainditzen duten ikasleentzako. Garraio publikoan ikasle horiendako doakotasuna bermatzen. Hori da Euskal Sozialistak eskaintzen deguna. EH Bildu ere Durangon izan da ERZ-rekin batera. Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak eta Jasone Agirre, Senaturako Bizkaiko hautagaiak hitz egin dute EH Bildutik. ERZ-tik berriz, Oriol Junqueras presidenteak eta Gabriel Rufián Kongresurako hautagaiak. Otegik esan du garrantzitsua dela Euskal Herrian jendeari esatea zer egingo duten euren botoekin. Horregaitik da garrantzitsua hauteskundetan beti bezala jendeari esatea bakoitza zer egingo duen bere botoekin. Eta gu badakizute argi eta garbi oso harrotasun handiarekin beti esaten dugula. Guk esaten duguna egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu. Eta horrela jarraituko dugu, porque gu printzipioak ditugu, idealak ditugu, konpromisoak ditugu, zintzotasunez aritu eta aritzen gara. Mertxe Aizpurua Espainiako Kongresurako EH Bilduko Gipuzkoako hautagaia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Animatuta eta indarrez dago uztailaren 23ko hauteskundetara begira eta nabarmendu du EH Bilduk bakarrik berma dezakela eskuin osoari ateak ixtea. Bueno, gogoz, egia da, hola bapatean etorri zitzaigula, justu ere hauteskundeak izan, eta hurrengo egunean ja, euki genuen sorpresa iragarpen hori, berriro Sánchezek hauteskundeak deitzen zitula, eta, bueno, nolabait esateko, disfrutatzeko ere denborarik apenas ez digute eman, baina, bueno, beira, guretzat, bueno, sorpresa hori kenduta egia da, batez ere egiturako jendea eta lanean aitu den jendea kanpainan, berriro beste kanpaina batean sartzea, neketsua izan daiteke, baina, bueno, ni jendea ikusten dute gogoz pozik guk ere kanpaina ingenun, eta, bueno, ez dakit nolabait segida hori hartu dugu, ez? Esan de, bueno, ez da ezer gelditzen hemen, goaz aurrera eta lantaldea eta jende guztia ere espiritu berdinakin ikusten dut, ez dakit animatuta gaude eta indarrez gaude gogotsu. Gurean gauza asko daude, eta, bueno, mezu berdina izan dezakegu edo antzekoa, bai, egia da, ahotsa nola ez, Euskal Herriko ahotsa garela gu ere, baina kontua da zertarako, ez?
Eta zertarako hortan, eta zertarako erabiltzen diren bozka hoietan dago gakoa eta dago desberdintasuna. Nik esango nuke jarraipen bat egiteragoa zela, orain arte egindakoari. 4 urte hauek oso emankorrak izan dira, Euskal Herria Bilduk lorpen handiak egin ditu, bai aurrekontuetan sartu garenean, baita ere hainbat lege eta egitasmo mahai gainean jarri direnean, eta ez bakarrikan bultzatzeko edo progresista diren politika batzuk aurrera atera izateko, baizik eta politika horiek hobetzeko, hau da, lege asko, gaur egun ditugun lege asko, eta Euskal Herriari eragin handia dutenak, ez lirateke berdinak izango, eta antza gutxi izango luteke, gure interbentzio hori gabe. Hori horrela da, eta hori nik uste, ez dute onartuko, baino kanpainan gaudelako, baino egia da, hein handi batean, hobetu egin ditugula legeak, eta asko hobetu ditugula, ez? Hortik aurrera ere, zergatik bozkatu Euskal Herria Bilduri, gugarelako bakarrak, indar bakarra, ziurtatuko dutena eskuinari ateak itxiko dizkiogula, eskuin osoari. Eta hori Euskal Herria Bilduk bakarrik egingo du gaur egun. Eta hortik aurrera, abia puntu hau beharrezkoa da, Euskal Herrira ekartzeko Euskal Herritarren onurarako izango diren politika sozialak, politika ekonomikoak, guzti horietan lantzeko eta bide batez ere, zirrikituak aprobetxatuko ditugu lehen egin dugun bezala, aukera ematen balin bada eta uste eta aukera eman behar dela, Estatu Espainolean, lurralde arazoa ere zuzentzeko edo behintzat konponbide bidean jartzeko, ez? Orduan, horrelako mix batean hori litzateke zergatikan bozkatu Euskal Herria Bilduri. De Miguel eta Otxandiano Arabako espetxean sartu dira. Pasaden astelenean, Arabako probintzia auzitegiak 72 orduko epea eman zien 2 akusatuei espetxean sartzeko, euren azken indultuak baztertu ondoren. Euskal Autonomia Erkidegoan izan den ustelkeria trama handiena amaitutzat ematen da De Miguel kartzelan sartzean. Arabako buruzagi ohiak 9 urteko espetxe zigorra bete beharko du. Asteazken gauean Arabako Zabaia kartzelan sartu zen Koldo Otxandiano eta ostegun goizean Alfredo De Miguel. 2 akusatuek 7 eta 12 urteko espetxe zigor bana bete beharko dute urren ez urren ustelkeria delituak egotzita. Uztailaren 3an Arabako probintzia auzitegiaren agindua jaso zuten. Auzitegiak 72 orduko epea eman zien espetxeratzeko. Gauzak horrela 2 aukera zituzten, ostiralean baino lehen kartzelan sartzea edo bestela estatuko segurtasun indarrek haiek atzilotzea. Azken 6 hilabeteotan akusatuek zenbait indultu eta errekurtso aurkeztu dituzte espetxeratzea saihesteko eta atzeratzeko. Hauteskundeen ostean Alfredo De Miguelek azken helegitea aurkeztu zuen. Hala ere Arabako probintzia auzitegiak ukatu zuen. Bestalde, Koldo Otxandianoren kasuan, epaileak iragarri zuen helegitean alegatutako osasun arazoak ez diotela eragozten kartzelara sartzeko, beraz ez zuen onartu. Azkenik Aitor Telleriaren helegitea oraindik ez da argitu, mediku txostena zabaltzea erabaki zuen epaileak, bere osasun egoera zehetasun handiagoarekin aztertzeko. Erretirorako adina 68-72 urte bitarteraino atzeratzea eskatu du Espainiako enpresarien zirkuluak egungo pentsioen sistema publikoa ez dela jasangarria iritzita eta astelehenero legez protesta egin dute pentsiodunek Bilboko udaletxearen atarian. Jon Fanorekin izan gara. Bakarrikan enpresarien aldetik hori da espero dezakeguna. Eta gaina ikusita nortzuk egin zituzten adierazpen horiek, hau da enpresarioen zirkuloa. Horiek ultra eskuindarrak dira, eta bere helburua da presionatzea helburu horiek lortzeko. Eta argi eta garbi adierazi zuten, kanpora behar dutela, edo kanpora behar dela Sánchez, eta Feijori planteatu zion argi eta garbi eskarea horiek. Lan gatazkekin jarraiki Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileek
akordioa lortu dute. 5 urtez egon dira lan hitzarmenaren inguruko negoziazioetan, baina amaitu da lan gatazka eurentzat. Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileen lan gatazka bukatu da. Aurre akordioa lortu zuten ekainaren 26an LAB, Komisio Obreras, UGT eta SK sindikatuek patronalarekin, eta dagoeneko Jaurlaritzak baiezko eman dio. Soilik akordioa sinatzea falta da. Sindikatuek adierazi dutenez, datorren astean sinatu ahal izatea espero dute. Elak ez du aurre akordioa sinatu, izan ere sindikaturen arabera murrizketak sinatu dituzte gainontzekoek. Itunarekin, besteak beste, hauek dira lortutakoak. Karrera profesionalaren 3 urte ordaintzea, ordezkapenen sistema bat ezartzea, aurretiko erretirorako kontratuak egin ahal izatea eta laneko baimenak eguneratzea. Hala, sindikatuek azpimarratu dute homologazioa bermatzen dela akordioaren bidez. Bestalde, akordioa erdietsi duten sindikatuek joan den astean salatu zuten, Osakidetzak erantzun bat emateko astebete baino gehiago behar izan duela. Lehen sektoreari helduko diogu orain, izan ere nekazaritzako eta abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzean hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazten jarraituko du Eusko Jaurlaritzak deituta nekazaritza eta klima aldaketaren mailak. Gaur da elkartzeko Eusko Jaurlaritzako klima aldaketarako eta nekazaritzarako mahaia, lehen sektorearen egoera aztertzeko. Nekazaritzako eta abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzean hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazten jarraituko du Eusko Jaurlaritzak deituta nekazaritza eta klima aldaketaren mahai horrek. Maiatzean izan zuen aurreneko bilera eta bertan hainbat neurri proposatu ziren lehortari aurre egiteko. Bereziki uraren kudeaketaren eraginkortasuna hobetzeko bideratuak. Ur hornidura bermatu egin behar dugunez, ur hornidurako sistema osoa, azpiegitura osoak hobetu egin behar diala, indartu egin behar diala, eta ditugun galderak baita ere gero eta gutxiago izan daitezen hobetu behar dugula. Neurri horiek baztertuko dituzte gaurkoan. Horretaz gain ganadua elikatzeko behar den bazkaren kantitatea eta prezioa ere aztertuko dituzte Jaurlaritzak eta lehen sektoreko sindikatu eta elkarteek. Urtegien egoerari ere erreparatuko diote, maiatzetik ona egoera zertxobait hobetu dela esan daiteke. 173an daude une honetan Euskal Autonomia Erkidegoko urtegiak, 167 Nafarroakoak. Dena Emetek Meteorologia Agentziak abisu hori ezarri du gaurko ia Nafarroa osoan, salbuespen bakarrak Pirinioak eta Kantauri isurialdea dira. Termometroak 35 graduren bueltan ibiliko dira. Nafarroa erdi eta hegoaldean are bero handiagoa egingo duela espero da bihar. Herriberan temperaturak 40 gradura iritsiko direla aurreikusi da. Hala ere arratsaldean ipar haizea sartuko dela espero da eta horrek egoera arinduko du. Hilabete hasieran Zaporeak elkarteak Kosk Gastronomia eta Elkartasun Festaren 6. edizioa antolatu zuen Intxaurrondoko Bernat Etxepare plazan, eta horren inguruan hitz egiteko Elena Ruiz de Azua daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo, Elena? Kaixo, egunon. Zein izan zen zehazki helburua? Beti bezala egiten ditugun ekitaldi guztietan gure helburua berez da dirua jasotzea, gero otordu guztiak prestatzea, eta baita ere hontan pixkat berezia zen nahi genulako pixkat festa bat izatea, ez? Azkenean beti migrazioko gaiei buruz hitz egiten dugunean, nahiko larria denez egoera eta gogorra, beti komoke ez dakit, emozioak edo txarrak eta tristeak dira, ez? Orduan honekin nahi genuen pixkat festa bat izatea, jendea etortzea, gurekin ospatzea elkartasuna, eta ospakizun horrekin pixkat finantzazioa baita ere lortu, hoxe gero sukaldean egunero 2000 otordu baino gehiago prestatzeko. Egun osoko egitaragua antolatu zenuten, zer daukazu azpimarratzeko egun hartatik? Sobre todo, eguna hasi genula euri pila batekin, baina hala ere jendia demostraztuzun Zaporeakin bat egiten dula, ez, eta etorri zan guri laguntzea, bai voluntarioak karpata guzti montatzea, baita jendea pintxoak dastatzea, eta guzti beraz guretzat oso polita izan zen, azkenean eguraldia ez zulako bat egiten gurekin, eta gainea frantziar turreko errestrikzio guztiekin, ezen oso erresa iriztea, baina hala ere jendea etorri zan,
eta superondo pasatu genuen guztiok, pintxoak jan genitun, musika egon zan, gazta erakusketa eta guzti, osea, berez guk oso pozik bukatu genuen ikusi genulako, hoxe ez, eskatzen degunean edo jendea beti ateratzen dela kalera eta apoiatzen gaitula. Harrera ona izan zenuten orduan, balorazio positiboa egiten duzue, eta esan duzun bezala, errefuxiatuentzat izan zen diru bilketa osoa, nolakoa da hien egoera momentu honetan? Oso larria, azkenean gu hoxe, Lesbosen dakagu, Greziako uhartean dakagu sukaldea, eta oraintxe bertan udara etortzen, udaran gaudeia, eta dakizuenez, Grezian oso temperatura altuak iristen dira, oraintxe bertan adibidez gure sukaldean, aigea iristen 30 gradutara, eta hori oso larria da, ez gero gainea, errefuxiatu kanpamenduetan ez daude itzalak. Itzala bakarrik dago, beraien karpetan, ez orduan, imaginatu zendolako beroa pasabar duten itzala bilatzeko bere karpetan sartu behar diala plastikozkoak diela, beraz beroa, oso bero handia egiten dute barruan, ez? Gainera, gero, berriro ere, ez dakateia askatasuna mugitzeko, hau da, kanpamendutik ateratzeko, pasa behar dia kontrol batzutik, beraien paperak eta erakutsi, gero umeak ezin dia eskolara jun, beti bezala ikusten dugu ez nola eskubide askok, giza eskubide askok, ari dira guztit bortxatzen edo buneratzen gainea oraintxe bertan kanpamendua oso petauta dago, eta dago baitare konfinamentu leku bat, nun 200-300 pertsona daude, eta oso txikia da pertsona horientzat, oso leku txikia da hainbeste pertsonak egoteko, eta ez dute konfinamendu leku horietik ateratzen edo konfinamentu leku hori hobetzen ez, beraz, beti bezala esaten dugu egoera oso larria dela, azkenean pertsona hauek ez dute ezer txarrik egin, bakarrik beraien bizitza hobetu nahi zuten, askok gerratik ihes egiten ari dira, eta hala ere, Greziara edo Europara iristen direnean, aurkitutena da, errefuxiatu kanpamendu bat dela kartzelantzekoa, non beraien eskubide guztiak urratzen diete. Hitz egin genuen azken aldian, esan zenigun, sukaldeak kozinatu zezaketen plateren mugara iritsi direla, ezakit baliabidei dagokionez, hobekuntzarik izan alduzue? Oraintxe bertan, 2000-2050 aigea prestatzen, hau da, algenuna baino gehiago, eta egia da, jendea nahiko bolkatu dela gure laguntzen, eta adibidez, Fagor enpresa edo kooperatiba asko lagundu digu, eta eman digu makinantzeko batzuk, ze azkenean guk sukaldean genekan, etxeko sukaldea, putxero superhandiak, tipo sozietateak bezalakoak, baina, orain eman digute makina batzuk, nun egin dezakegu arrozatala asko azkarrago eta asko gehiago ordu, guretzat hobeto egia da oraindik bidali behar degula Greziara makina hauek, azkenean bidalketa ez, aporte hauek kontainerrak eta gamioiak kostatzen duera matea bai diru azta bai denboraz, baina pozik gaude azkenean ikusten nahi gehalako, estruktura edo ez, gure infrastruktura aldatu dezakegula pixkat hobetzeko eta pertsona gehiagei iristeko. Pixkanaka orduan hobekuntzak izaten ari dira behintzat, eta zeintzuk izango dira, azken edo urrengo hilabeteotan egingo dituzuen ekintza edo proiektuak, buruan aldaukazue jada zeo zer? Oraingoz ez, egia da nahiko orain arte urtea oso aktiboa izan degula, ez? Orduan guretzat baita ere pixkatzan koskaren eguna, beste igandekoa, zan pixkat hau bukatzeko gero ja udara pasako da, eta gero ja berriro iraian edo urrian hasiko gea berriro ekitaldi berriekin, baina oraingoz hartu nahi dugu baita ere, ez oporra ez, baina udara pixkat lasaiago ulertzen dugulako baita ere jendia ez dagoela hainbeste hemen, beraz ezin dula hainbeste partizipatu, eta baita ere gure voluntarioak daude pixkat nekautak oso aktiboak egon gehalako, beraz oraingoz, koskarekin bukatu genuen ekitaldiak, oso pozik, jende pilo bat gerturatu zelako, beraz guri oso pozik gaude, eta orduan indarrak hartuko ditugu, gero iraian edo berriro hasteko, hala ere bitartean guk Greziako sukaldea mantentzen dugu, beraz baita ere pixkat horren fokatuko gea orain udaran. Merezitako oporrak orduan, Elena, hemen utzi behar dugu konexioa, baino gertutik jarraituko dugu egiten duzuen guztia. Mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuei beti espazioa emateagatik. Eta kulturarlora salto, asteburuan BBK Live jaialdia ospatu da Kobetamendin, eta aurten 120.000 bisitari bildu ditu. Zuzeneko musikak inguruak hartu zituen eta askotariko musika estiloak uztartu. Bertan, izan zen Aiara Durretaran kidea. Bueltan
Bebe Kalaifa eta ostegunetik larun batera bitartean zuzeneko musikak Kobetamendi inguruak hartuko ditu. Beraz, aste betera beste makro ekitaldi bat hemen Bilbon. 1.000 bizitari baino gehiago hartuko ditu Kobetamendik eta ia 80 herrialdeko musika zaleak hemen izango dira. Bilbotik. Bai, ni Gasteiztik. Bilbotik. Bai, Bilbotik. Bilbotarra gara. Santurtzitik, bai. Teiztarra naiz, baina Urretxutik nator. Bilbotik. Barakaldo. Leioatik. Leioatik, bai. De Italia. De Italia, pero vivimos en Barcelona. Sí. Yo del norte de Italia, de Turín. 1.000 pertsona baino gehiago ekartzen ditu ona Kobetamendira eta jendeak nahi duena da musikaz eta giro onaz gozatzea. Musika zaleak gara orokorrean, orduan, festivalak gozatzera. Kontzertuak, jendea dena. Bueno, grupo berriak, talde berriak deskurritzea, ikustea, tantzutea, eta gero jarraitzea, beste kontzertu batzuk egiten badituzte, eta gero lagunekin ondo pasatzea. Que hemos llegado y hemos ido directas para hacernos esto en la cara. Y a ella le he tenido que convencer yo. El ambiente. ¿No? Giroa. Egian artisten anistazuna eta genero guztietakoak gaudela eta hori. Eta oso propuesta honak dituztela, bai. Bueno, gertu dagoela, azteko. Bai, eta giroa paregabea. Ez azkenean jendea ikusten dozu, ezagutzen dozuna eta, ezagutzen ez dozuna bai. Oso ondo dago, eta musika noski. Bebe Kalaifak 11 estenatoki ditu eta 100 artista baino gehiagok joko dute oholtzan. Nazioartekoak dira gehienak eta horien artean aurkitzen dira hemen Arctic Monkeys, Florence de Machine eta beste asko. Monos árticos, Arctic Monkeys. Bai, tope. Amaya, Florence and the Machine, Bian Antillano. Bai, niri bengo bere Chemical Brothers, bai. Arctic Monkeys. Bai. Florence and the Machine. Beste guztiak. Bai. Arte Bogotá bai, gustatzen zaigu. Zagubek bai, danak. A tope danakin, Florence bai, orduan. Bastakit ondo pasatzera. The Blaze, los primeros, o sea, están aquí arriba. Y luego también Chemical Brothers, Arctic Monkeys, un montón de otros. Arctic Monkeys. La Florence and the Machine. Bai. Dana, bai. Osea, behin ordainduta danek ikusi behar da. Bostetan sartu gara eta ja, gauer arte. Arctic Monkeys batez ere, bai, eta gero Florence and the Machine. Beharka dago, Amaia ere bai. Zalantza barik, Bilbao Bebe Kalaifa makro ekitaldi bat da, bai, makro jaialdi bat, eta hemen Bilbo inguruan ospatzen da. Eta, baditu beste albo ondorio batzuk jaialdi honek, ezta? Diru publiko hornitzen da, eta gero bestetik, Bilbao Bebe Kalaifa jaialdiaz arduratzen den enpresa, zehazki Lasturrek, langileak prekarizatzen ditu. Beraz, giro ona eta zuzeneko musika hemen Bebe Kalaifean. 19. mendearen amaieratik 20. mendearen erdialdera, Donostia eta Gipuzkoa turistikoki iragartzeko kartelek izan zuten indar grafikoa aztertzen duen erakusketa ikusgai da jada Santelmo Museoan aldi horretako marrazkilari honenen eskutik. Kartel turistiko ez gain, udal bizitarien divertimendu nahia asetzeko egiten ziren ekitaldi ugariak iragartzeko egindako beste zenbait ere erakusten dira. Klima ideal, udako kartelak Santelmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunean dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, bi gai uztartzen ditu, alde batetik ilustrazio grafikoaren evoluzioa eta bestetik gaia bera, zer dan adierazten dana eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan dan denboran zehar. Lehenengo atalean turismo nortasuna eraikiz izenburupean ikusten dana edo erakusten dana nola hasiera baten erreferentziak oso internazionalak dirala, beste edozein tokitan izan zitezkenak, eta gitxika
nortasun propio bat eratzen dela, nortasun grafiko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, Donostia turismo indargune bat izan behar zala. Baina grafikoki beranduago iritsi zen. Karteletan Donostiako irudia agertzen da, ikusgarrienak diren atalak, baina badago baita ere beste irakurketa bat, beti emakumeen irudia agertzen dela. Eta garai bakoitzean, emakumearen itxura, saldu naizen irudi hori lotutako itxura zen, irudia zen. 20. hamarkadan, kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen, faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan, ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da, normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira, eta guzti hori difunditzen doan prozesu bat da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk irudia hartzen dute, beste batzuk argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte, beste batzuk igual klasikoakoak izan daitezkenak edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bizitariek zeregin bat behar zuten, eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez, gela honetan, 2 atal daude. Batean, jolasa eta diversioa ikusten da, eta beste aldean berriz, euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastián edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute, eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte, eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efimero da. Ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea, berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikaturarantz doana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso peluz laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai. 50-60 hamarkadetan, eskaintza zabaltzen zijoan, eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan, kirolak azaltzen dira. Hori ere eskaintzaren barne zelako, eta oso eskaintza zabala zen, bai zaldi lasterketak, lasarteko auto lasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko auto lasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museoak dira, baina beste asko, beste toki batzuetatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoak, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei, eta batez ere, gonbitea luzatu nahiko genieke bizitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako.
Eta kiroletan Noriok denboraldiko bere lehen bandera irabazi du Zierbenan. Euskotren Ligan lehia estua izan da azken metroetan, bigarren izan da Tolosaldea ia 2 segundora eta Arraun Lagunak 3. 2 segundora. Euskolabel Ligan berriz Urdaibaik irabazi du eta 18 segundu atera dizkio bigarren sailkatuari. Bueno, aiara ja lelengoko garaipena, hainbeste lan egin da gero. Konfixaten gendun ekipun bageunkanela, baina hoxe atzana puliduti faltatezan. Eta iritsi gara geltokian bertan, jatetxean dastatu dezakezuen jaki goxo bat prestatuko digu Koldo Gartziak. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Eiderren elkarrekin gaudenean abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Gero arte.